Horren ederra ikusita, horren gertukoa, eta alabaina hain urruna. Beste garai batean bezala zer ari den pentsatzen galdetzeko gogoa sortu du. Zuri kontatuko dizut, erantzun ohi zuen. Batzuetan pentsamendua irakur dezakeela uste du. Jolastu izan da horretara. Apustu egiten dizut hau edo bestea pentsatzen ari zarela, eta irudipena izaten zuen asmatu egiten zuela. Beti ukatu egiten zion arren. Gizajoa, beti uste duzu zutaz pentsatzen ari naizela, erantzun zion behin, eta onartu behar izan zuen alazela. Irudikatzen zituen pentsamendu guztietan bera zegoen. Inoiz ez zitzaion burutik pasatu beste aukerarik. Orain esaten zion, badakizu, keparekin bazkaltzen nengoela, berarekin oheratu zinela pasatu zaitu burutik. Zein ote litzateke erantzuna, tontakeriak ez esateko, ziur asko. Eta hori bera erantzungo zioken, garai batean berari bezala ziklinikan gora egiteko, bideak izten zizkiotelako, hain identifikatuta sentitzen zen, neurokirurgi alari gaztearekin susmo berdina izan zutela autotu balio. Tontakeriak ez esateko, eta alaze zen, gerora jakingo zuenez. Estudiora erretiratzea pentsatu du. Lehen, Pilarrek zudokoen ordez hitz gurutzatuak egiten zituenean. Hauek ere trebetasun handiz, aldian behin laguntzaren bat eskatzen zion behintzat. Kirolari zegokion hitzen bat azaltzen zitzaionean nagusiki ez delako menderatzen duen garaia. Berak berriz zantzuak eskatzen zizkion, zenbat leta zituen hitzak. Baten bat ezagutzen zuen eta Pilar alboratu egiten zen sofan ondoan jesarzekion. Hitz gurutzatua ikusteko lekua eginez.